Behin, bigarren mailan Gloriakin junginan belazea, lorek hartzea, da baserritarra eta zitzaigun makillakin nola, kriston bronka bota zegoen, baina kriston parra egin genituen. Aupa, Flemin! Ez dut inoiz ahaztuko First Legoli txapelketara joan ginenean. Arrasatera joan ginen Mondragon Unibertsitatera. Hango liburutegian robota prestatu genuen, gero txapelketa egiteko. Eta oso ondo pasa genuen. Naiz eta azkenak geratu oso esperientzi polita izan zen. Agur, Flemin! Kaixo, Fleminkideok, nik kontatuko dizuen ere anekdota. Urte askotan ni pelotak eramaten dituen frontoiera eskolara jolasteko lagunekin. Eta beti lagunak edo nik botatzen genitugun gora. Eta han engantzatzen ziren, edo mendira joaten ziren. Eta hau da nire anekdota. Agur neska mutilak Fleminekoak. Nik inoiz ez dut ahaztuko, bigarren mailan gure irakasleak zetazko harrak ekarri zitula eskola eta gero tximeletak bihurtu ziala. Aupa, Flemin! Gauza bat da, nik eskua puskatu nuen. Eta jaska jolakin ta dena, nire ama ez zidan uzten futbolan jolasten. Eta nik banekin ezin zala eta nik jolasten itzan. Gero nire arreba bronka botatzen zidan, eta ja hola segitzen itzan. Eta jazta. Eta zorte hon denei, Fleminen. Kaixo, ni gogoratzen naiz, arruan 4 edo 5 urteko gelan izarorekin jolastien nahi nitzala, eta bere mantalako botoia tragatu nun. Eta gero arratsaldean nire amakin Donostira joan behar nintzen, eta kakagura sartu zitzaidan. Eta gero komuna joan ginen kakainun, eta botoia kakan agertu zen. Eta eskerrik asko, Flemin, momentu oso polita pasa ditut eta oso gustora egon naiz. Musu bat eta agur, Flemin. Beti goratuko dut Flemineko festetako bazkarietan biurrikeirak egiten genituela. Eta horietako bada, botilak izkutuan hartzen genitu egun, gero elkar bustitzeko. Eta momentu horiek oso divertigarriak izaten ziren. Opa, Flemin! Ni beti gogoratuko dena Flemingatik, da nire lehenengo eguna. Lagun asko egin nituen eta ondo pasa nuen. Eta aupa, Flemin. Kaixo, ni Lier naiz, Flemineko ikasle bat. 2 urtetik nago Fleminen ikasten. Eta gogoratzen naiz, 4 urte nituenean, Harritxulora joan aurretik maleta prestatzen nengoela. Eta bainatzera joan nintzen. Bainatu eta gero, grano txiki batzuk atera zitzaizkidan. Hurrengo egunean esnatu nintzenean, marizela neukan. Eta ezin izan nuen Harritxulora joan. Aurten ere, koronavirusa dela eta ezin izan dugu Arotzenera joan, baina beste ikasturtetan oso ondo pasatu dut, divertituz eta hori dena. Aupa, Flemin! Ni 6. mailan gure gelako agenda 21eko ardura gure izan nintzen, eta oso ondo pasatzen nun jote ginen gela batea, eta genokan gai bat, eta horri ze ondorio aterako genion hitzaiten genuen, eta oso ondo pasatzen nun. Eta zorte honoain Fleminen egotea tokatzaitzuen ikasle guzti. Nik eskolan pasa nuen egun hoberena izan zen astearte arratsade bat. Xabik, gure soinketako irakaslea, Bilabonako futbol kanpora eraman zigun. Eta nire lagunekin
ehargi pasa nun futbolen jolasten eta txoko libre egiten. Eta ez dut inoiz ahaztuko, zeba oso pozik jarri nintzen. Agur! Nik hau ez dut inoiz ahaztuko, 2 urteko gelan patio garaia zenean umeak patiora joaten ziren, baina ni eskaileretatik gora joaten nintzen gelak esploratzera. Agur, Flemengo neskamutilak! Kaixo, gaur nire anekdota kontatuko dizuet. Xaxi irratia zegoenean, gu 4 urte genitugun, eta ez zitzaigun gustatzen nire lagunatanei batzuk eta beste batzuk bai, ez zitzaiguna gustatzen eskutatzen ginen parken, eta gu eskutatzen ginen tubo baten daun bezala marroia, eta hor eskutatzen ginen batzutan handerenok ikuste ziguten, baina beste batzutan ez, eta Xaxi irratia izen bat esatezunen, egolako zerbait, opari bat ematen zioten. Eta nola guri inoiz ez zigun esaten, gu eskutatzen ginen eta hor gatze ginen Xaxi irratia bukatu arte. Eta egun baten nire izena esan zuten Joanakin, ni joan nintzen korrika lekua joan bar gineana eta eseri nintzen. Eta gero handerena hartu eta Xaxi irratian bila joan ginen. Eman zian opari bat eta korona bat bezala. Eta hor hemendik handaka baina galdutakak. Eta hori da nire anekdota. Bueno, aio. Ez dut ahaztuko, Flemengo 6. mailako klase batzuetan patinetea eraman behar izan genuela. Aldapa jisteko garaian, erori eta alambre baten kontra joan nintzen. Horren ondorioz, esku guztia odolez bukatu nuen, baina hala ere egun oso divertigarria izan zen. Nik Flemingen egun oso ona pasa ditut, abertzuk berdina egiten duzun.